Aurreko asteko unibertsitateko mobilizazioak ikusita eta Euskal Herrian akanpadak ere hasi zirela ikusita, pues garrantzizkoa edo beharrezkoa ikusi genuen ere hau bigarren hezkuntzara ekartzea eta itxialdien formatuetan ekartzea. Hiru printzipio nagusirekin antolatzen dugu, direla alde batetik Palestina erresistentzia babestea dagokigula, azkenean palestinarrak hamarkadak daramatzatelako herri okupatu bat izaten eta Israelek izugarrizko genozidioa burutu du azken hamarkada guzti hauetan zehar eta urriaren zazpitik aurrera hasi zen gatazkaren ondorioz. Jada 35.000 palestinar baino gehiago erail ditu Israel estatu sionistak. Palestina aski izan behar dela, ibaitik itsasora aski izan behar dela diogunean, ez dira hitz politu batzuk soilik, baizik eta uste dugula palestinar herria mantentzeko eta bizirauteko modu bakarra Israelgo estatuaren suntxiketa dela, eta printzipio nagusi horren baitan egiten ditugu ere itxialdi hauek. Eta azkenik ere mendebaldeko estatuak eta konplize diren instituzio, alderdi politiko eta enpresa guztiak seinalatzea dagokigula, azkenan haiek direlako gertatzen ari den guztionen errudun eta konplize zuzen.